Lehiaketaren berri izan genuenean, parte hartzera animatu ginen, eta gure abenturari ekin genion. Horretarako, hauek izan ziren jarraitu genituen pausoak. Lehenengo pausoa, ideia zaparrada eta gaia erabaki. Lehenik eta behin, gure gai nagusirako hainbat ideia pentsatu genituen, bai gure kabuz, bai gure irakaslearen laguntzaz. Iskanbila izan arren denok ados jarri eta oiar jokoa erabaki genuen gai bezala. Bigarren pausua, informazioa bilatu eta laguntza eskatu. Ezertan hasi aurretik, ahalik eta informazio gehien eskuratzen saiatu ginen, hainbat iturri erabiliz. Esaterako gure herriko kultura teknikariarekin hitz egin genuen, gaiari buruz gehiago jakiteko. Ondoren, informazio hori antolatu eta ordenatu genuen, dena argiago izateko. Alderdi teknikoari ere garrantzia eman genion. Horretarako gure herriko argazkilariarekin elkarrizketa bat antolatu genuen, laguntza eskatzeko. Hirugarren pausua, istorioa pentsatu eta gidoia egin. Eskuratutako informazio guztia erabiliz, istorio interesgarri bat sortu eta hori nola antolatu pentsatu genuen. Istorio hori abiapuntu gisa hartuta gidoia idaztea lortu genuen. Laugarren pausua, eszena grabatu. Gidoiari jarraituz, eszena guztiak banan-banan grabatu genituen, Legazpiko leku esanguratsuenak erakutsiz eta gure ideia zein aukeratutako tradizioaren garrantzia ondo transmititzen genuela ziurtatuz. Grabaketa prozesuan zehar, eszena batzuk behin eta berriz errepikatu genituen, guk nahi genuen bezala atera arte. Bosgarren pausua, bideoa editatu eta azpitituluak jarri. Behin eszena guztiak grabatuta, horiek elkartu eta beharrezko aldaketak egin genituen. Ostean, azpitituluak jarri genituen 3 hizkuntzetan, bideoa jende gehiagorengana iristeko. Azken pausoa, ziurtapena eta igo. Bideoa amaituta zegoenean, denon artean osorik ikusi eta baldintza guztiak betetzen zituela ziurtatu genuen. Azkenik, bideoa YouTubera igo genuen. Eta horrela, bideoa amaitutzat eman genuen.